Sin jo ezer asmatu. Munduko idea originalenako intxula pentsaten badu, ez da reala. Ez da originala. Gure konstientikoin bi segundo ikusi dauen zozer da bilgo honak arte. Nondik sortu eten diz gauzak. Danok imitxintxo izena, Pentsazu inoiz? Es una puta locura. Hostia. Korjoik, Zeiat, gauzak latinetik etortzeituk. Dana mentzetorre latinetik. Pentsa, sosek izenik espadako. Iminin bitxago. Sin más, Martin. Zei bai hau. Gauza izena ipintzie ez te gure lana. Eingoik hori beste bat ematek? Edo ez. Aizak Heraklito. Gaur filosofikoz nagoiz, Zer ez da beriko. Horik ez azpinadak? Ez Heraklitona? Ez, Heraklitok esan zauen. Bai, koazulu eta kabernien mitu. Heraklito da errekin historizi. Inoiz eskala errekabardinen bibidarrez hartuko, ze bigarren bidarrez bai ni, osea gu, eta bai errekie bera. Eta hau, Ze? guri hau, ze, Gure hau ze? zer garan. Berri horra dek izena? Baina batzutan ezkerroteko nagoen. Zertako. Erantzun galderia. Ulti barri. Sentitzeiat? Batzutan ez dana txurillo beltza. Bueno. Iri atxo ama. Zein den naio. Horin ez basaran kapasa itxeri mariki zaran lasateko bez? Marikie. Marikie. Ike baltakia pasar nauken. Ez da. En serio. Iritzezik... Nik zeditzeiatela igusta goteko. Bueno, lur, mesedez. Gure arteko berdi eskutun daruet, zegoaitxik. Bueno. Ez, ulertu neuri be. Nik ez du gure lan egon betiko. Betiko. Zie pasatzen. Baina bos minutu ondoan gara. Balagun oso honak. Elkarra zautzen nahi gaitu. Zertzekea, pa. Zei bete eta gero, ezagutzen nahi gaituk terminua apurtxu eluzetuten gabiltza zela usteot. Esan baik? Zer gaitu gire ustez? Ondo gatxarek bezala? Batutan arriz gain bide. Haustea... Enitxokela prez bikote harreman serio bat eukitzeko. Ez diatean kompromiso bat hartu nahi eta bilar da motu. Izena emitxik ez da gure arteko kamizeko. Aurregun adibidez, barrandan. Beste tipo batekin hon itxoan. Eta ez behan ez da pasa. Baina... Ni momentu hartan... nahi nian pixke pasatzen. Kontu zer da. Beste batzuk azguzun aldige. Nik irekin nahi dira, Martin. Badakik. Baina, bueno, egile gero parrandan, bueno, iritzak inoiz pasa. Parrandan beste batekin berotu eta... Txorta saio azkarra botatzeko goguki. Eta ni momentun han ez egon ezkeo. Azeu eto... Gogori beste bat ematekin asetzi ez da. Hatu bet raru da. Egarriak geni zeitek. Gure eran ez? Ja, bai, kasu honetan gure harremana da otartien. Vale. Ez dela ez gaitu lasai egongo eta hori asko zetorrezun. Bueno,
Orduen, izen bat asmatu bitzago neri. Venga, berriz, Heraklito. Eta barra, Heraklito ze momentutan esan duen nik. Bueno, Sigira gauzak itzain indizki hau. Itxegin dizki hau, bai. Horin espatzagun izenik iminio neri? Izena nahi aldek. Kelli. Izena nahi aldek. Eta aldek. Oh!